Zer da biodibertsitatea? Biodibertsitatea organismo bizidunen eta ekosistemen aldakortasun mota oro da. Hau da, eremu geografiko zehatz bati dagokionez, biodibertsitateak hau guztia biltzen du. Bertan bizi diren espezie guztiak, espezie bakoitzeko individuen arteko desberdintasunak eta eremu horretako habitaten arteko desberdintasunak. Oso zaila da lur planetako aberastasun biologikoa neurtzea. Zientzialariek egindako kalkuluen arabera, gure planetan bizi diren espezien kopurua 5 milioi eta 30 milioi bitartekoa da, eta espezie horietatik 1 milioi bat eta erdik baino ez daukate izen zientifikoa. Bestetik, espezie bakoitzak hainbat aldaera izan ditzake tokian tokiko ingurumenaren ezaugarrietara moldatzearen ondorioz. Horregatik, biodibertsitateak anistasun genetikoa, espezieen anistasuna eta ekosistemen anistasuna biltzen ditu. Lurreko ekosistema guztietan izaki bizidunak daude, baina ekosistema guztiek ez dute biodibertsitate berdina. Ekosistema lehortarren artean, baso tropikalek dute biodibertsitaterik handiena, eta itsasoko ekosistemen artean, koralesko arrezifek. Biodibertsitatea izaki bizidun guztien arteko orekarekin zerikusia duen kontzeptu bat da, eta izaki bizidunen multzoan gizakiak ere sartzen dira. Sarri askotan, natura suntzitzen denean, biodibertsitatea urritu egiten da, eta horrekin batera, espezie bat beste guztiei nagusitzen zaie. Hala ere, giza jarduera tradizionalek biodibertsitatea iraunarazten laguntzen dute. Planetako espezie guztietatik, gizakiok gara gure ekosistemetan aldaketarik handienak eta azkarrenak eragin ditugunak, eta milaka espezie desagerrarazi ditugu horrela. Egindako kalkuluen arabera, urtean desagertzen diren espezieen kopurua 10.000 eta 50.000 bitartekoa da. Gizakiok ezagutu ere ez ditu egin desagertutako espezie horiek. Baten batek bere buruari galdetuko dio nolatan izan garen hain arduragabeak. Horregatik, geure jokabide eta jardueretatik babestu behar ditugu gure natur-eremurik baliotzuenak, biodibertsitatea kontserbatzeari lehentasuna emanez. Gure ekosistemarik eta paisaiarik berezienak babestu ez bagenitu, espezie asko desagertu egingo ziren.